zorionak Euskadiko txapeldun berria zea. Euskarik asko. Nola junda eguna? Bueno, ba, egun gogorra izan da, nervio asko onda pelotoian, jauzi, jende asko jauzi da eta ni ere ba, apur bat horribili naiz, hasi eran nosatxean urten naiz. Gero portuan karrera gogorra egon da, azkenengo bueltan asko sakatu dute aurrekoek, eta ni ba, zentzazio onak euki ditut, baina ez nuen arriskatu nahi bakarri joaten, eta gero ba, esprinera itxan ondut, esprina oso zentzazio onak notatu ditut. Azken itzuli horretan dena erabaki da, hor taldetxoa osatu da Zarau denbora, eta horri izan da gakoa, hor zehartzea. Bai, horri izan da gakoa, bai. Azkenean uste genuen harrapatuko gindutela, baina azkenan ez digute harrapatu eta pozik. Euskadiko txapelduna zea orain, ze zentzazio dituzu soinean maiot hori izatea? Ba, ondo, ondino ez duzinezten eta oin ba disfrutatu. Zorio da. Ezkerrik asko.